Aurkitu alditugu bi panelak, alde batetik zaharra eta beste alde batetik berria, parkatu. Eta hemen ikusi ezakegun bezala, pues hau ziren nik erabiltzen nituen app-ak edo programak edo analakoa. Orduan, egia da WhatsApp, Gmail eta Drive nik neuk erabiltzen ditut nire lan pertsonalerako eta nire lankidekin komunikatzeko, baina ikasleekin ez ditut erabiltzen. Ikasleekin erabiltzen dudana Moodlea bait da. Moodlearen bitartez komunikatzen gara. Noiz behinka bai erabiltzen dut Classrooma eskegitzeko informazioa, baina besterik ez. Eta Moodlea zentruak erresten digun Moodlea da, odei publikoan eskegitakoa, eta horregatik jarri diot bola berdea, Moodleari. Beste guztiak erabiltzen nituen, beste guztiak ziren Canva, horia dela, Genially, Kahoot, ChatGPT, eta bai egia da Gamma eta Notebook LM ez dudala informaziorik topatu inguruan. Notebook LM Gmailena da, Googleena, baina egia da ez daukadanez argi zelangoa diren pribatasun politikak eta nahiago izan dut baztertzea. Orduan, hemen ikusi dezakegu bilduma zaharra, eta hemen zeintzuk azkenik erabiliko ditudan edo hemendik aurrera hasiko naizenak erabiltzen. Batik bat ikusi dezakegunez Moodle da, baina bai ordezkati ditut Perplexity, ChatGPT baino, eta el Notebook LM izan beharrean ChatPDF ematen dizkit aukera oso antzekoak. Eta Canva eta Genially hauengatik ordezkatuko ditut, ze gainera bi funky eta egon naiz begiratzen argazkiak editatzeko eta nik ezagutzen nuen, aspaldi ez nuela erabiltzen eta asko gustatzen zitzaidan bere garaian. Orduan egia da gure espezial familia, marketinga eta komertzioa asko erabiltzen da grafiko irudia edo logoak eta sortzeko. Orduan, PixSLR ere erabiltzen nuen eta orain ordezkatu egingo dut, ze azkenean Canva eta Geniallyra jotzen nuen gehiago. Hau bideoak editatzeko, Polondo ere argazkiak, hau egiteko logoak eta marrazteko interesgarria iruditu zait, eta Krita ere asko gustatu zait. Orduan, hauek denak berdeak direnez, hauek erabiltzen hasiko naiz. Egia da ere, orain ezagutzen dudala zeintzu diren ikasleekin landu behar ditudan segurtasun neurriak, eta esan dudan bezala Moodle zentruarena denez, Moodleen sartzeko edo ikaslei alta emateko zentruak helbide elektroniko bat sortzen dio ikasle bakoitzari, Txurdinagako helbidea dena. Orduan, helbide hori izango diet erabiltzen ditugun app guztietan sartzeko. Izango diet ez sartzeko informazio gehigarririk, ez telefonorik, ez helbide fizikorik, ez ezer. Institutoak erraztutako helbide elektronikoa soilik erabiliko dugu klasean. Orduan, esan bezala, horiek izango dira ordezkatuko ditudanak. Eta Gamma, egia da niri asko gustatzen zaidala, ikaslekin ez dut erabiliko, aurretik esan dudan bezala, ez daki zein den iturria, ez da agertzen erraztutako dosier horretan, eta ez dut topatu informaziorik. Orduan, jarri dut hau horia, baina nik soilik erabiliko dut jakinda zeintzuk diren arriskuak. Orduan, hau izango litzateke nire teknologia digitalen bilduma berria. Eskerrik asko.